ELA sindikatuak Espainiako gobernuak egin behar duen pentsioen erreforma kritikatu du gaur goizean eginiko agerraldian. Gizarte are gehiago txirotu nahi dutela salatu du Mikel Nobalek ELAko gizarte gaietarako idazkariak. Estrategia bat dagoela gizartea pobretzeko. Eta gainera kontuan hartu behar da, momentu honetan pentsioak ez direla bereziki altuak, kontrakoa baizik. 2009tik aurrera, pentsio berriak murriztuko egingo direla. Eta murrizketa ehuneko 20koa ere izan litekeela adituen batzordeak esan zuen moduan. Gogorarazi du bataz beste 1.050 euro dela orain Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan pentsiodunek jasotzen duten hileroko errenta, eta Nafarrokoa berriz 950 eurokoa. Iraunkortasun faktorearekin pentsioak berriz ere kalkulatuko dira, baina kasu honetan beti ere beherantz egingo dutela adierazi dute. Rajoyren gobernuak izendatu zuen aditu batzordeak kritikatu dute, begiratu besterik ez dago zeintzuk dauden batzorde horretan, jakiteko neurriak noren aldekoak izango diren. Amaia Muñoaren hitzetan. Bankuetako eta aseguru etxeetako ordezkariak bertan egonda pentsioak jeitzi eta pentsio plan pribatuak hasiko direla aurre ikusi dute. Gero kotizazioak jaitsi ahal izateko eta bestalde pentsio pribatuen munduan negozio itzela egiteko. Erreforma horretarako dago eginda. ELAk pentsioei buruzko legedia Euskal Herrian erabaki dadila eskatu du. Hego Euskal Herriko erakundeek berma dezatela pentsiodunen eta etorkizuneko pentsiodunen diru sarrerak. Horretarako pentsiodun guztiei osagarri bat bermatuz. Galdera luzatu diote erakundeei. Nahi deguna da, jakinda, ziurrenik lege hau onartua izango dela hemendik urte bukaera edo abendura bitartean, nahi deguna jakinda, zer egingo dute gure instituzioek bermatzeko gure pentsiodunek ez dutela galtzen. Eta guk horre esaten deguna da, ados gaudela fiskaltasunaren bidea erabilita, badagola osagarri bat ezartzea, eta osagarri horrek bermatzea galtzen den pensioaren, segure sozialeko pensioaren aldetik errekuperatzen dela osagarri honekin. Zentzu horretan mobilizazio soziala beste biderik ez dagoela adierazi dute.